Bai, bitxu zen leku ederrian gauden aizu. Bai, loraz beteta, bitxori gabe gainera, Hombre, zoragarri. Bueno, Keizpeta. erreka orduan. Kaixo! Apa! Maitetan aiara gera, pilpileanetik, plaentxitik eta Elgoibarko izarratik. Badakizu iraien 28an plaentxin festa erraldoi bat egongo dala? Topa eguna. Plaentxine? Bai. Hemetxe bertan, Maite, zure herrixan? Hombre, Bai, bueno, earki. Bueno, goizion eukiko, umientzako txoko bat, ola berezi bat, jolastu deixen. Eta bitxartian ere aurren iria eta hola baixialdia ustartuko daban rekorridotxo hola politx bat eukiko dugu. Eta horretarako zuen laguntza beharko dugu, ez da? Gu bakarrik ezin dugu. zein gau bagu? Hori ba. Guta lauk? Karo, dakazu ezen hola bartuluak ekarri, perkusioa, ero muñekituak, bai, bakoitzara bilesiak, ez da? Hori da, bakoitzak erakutzi da, kasuena eta aukeria da. Bai, umieri erakusteko, bai. Eta gero... Gero, baskaldu. Hori importantia da. Bueno, hori da, indarra. Dano batera jango, hango da hemengo ezitzaile dano batera. Ezagutzeko eta, Nik ez etxu uste ezagutzen da? Claro, gure artean, baina pizka Bai, pizka bai egitxa esan, Eta bueno, eta gero zehingo, ondo janda gero, eukiko aukera gure artean be jolasteko, eta urtean pasatzen dugu ari eta hanguari be jolasten erakusten. Eta uste dugu guri astutzen. Gero jolastu dio, ikasi. Dakizu ezen jolasak ekarri? Ekarri eta erakutzi? Naparre eta zoragarri pasauko. Bai. Etorri, animau. Baina ez da? Ideal! Todo moten ingilisarik, ara. Ez dozu esan importante. Egisa! Bakizue gero zerre ingo. Ez kontau, gure artean. Parranda! Bale? Hemen, plaintxan, kristo, parrandia. Loitzeko tokizata dana dakazue. Bai, horratzea. Osake, urrutik txekan esatu zenak ere animau. Karri gauzak aldatzeko eta moratuko gara. Bale? Oso ondo, gurtin gauzak. Bai. Eskerrik asko!